txagatik. Badakizue, bosurtegunek prestatu dute antzerki oso polita. Eta badakizue nola du abizena, zertaz doa? Koronavirusa, diburuz da. Koronavirusua badakizun egon dela duela, bueno, dagoela horrendik, baina duela 2 urte, etorri zitzaigun eta gu eskolari gabe gelditu ginen, gogoratzen zarete? Eskolan sartuta eta aspertuta, hortiz doa antzerkia, ikusi nahi duzue? Bale, ongi etorria eta gure protagonista hasiko dira. Txalo bat!
Eta orain? Orain badaukate gauza bat esateko. Zer daukazu esateko, a ber. Hartu mikro. Zer daukazu esateko? Eskerrik asko, mila eskerrik askoa.